Atxaldeon, eta, lehenik eskerrik asko tortzagatik. Hirugarren solasaldi musikatua da gaurkoa, eta gaur lehen da bizikoa araian. Eta, pixka bat hasi ginen historia honekin, duela urte batzuk hasi ginen horrela tarteka batzuk egiten, ekartzen genuen noizbait bat, ekarri genuen Inaut, ekarri genuen Sabi, baina ekartzen genitun, urte batean bat, beste batean beste bat, eta, uste dugu, aekaren aldetik eta berroa lagunen aldetik, herria egiten duten bi gauza nahi genituela elkartu, musika eta euskara, eta, pixka bat hortik, iruditu zitzaigun, interesgarria izango litzatekela horrelako artistekin, musikariekin, pixka bat bereekin momentua konpartitzea, pixka bat hitz egitea, ezagutzea, gurera ekartzea ere, araiara edo agureinera ekartzea, eta pixka bat transmisio hori egitea, euskal kulturaren transmisio hori ere egitea, datozenei, eta pixka hori izan da helburua. Eta besterik gabe hasiko gara, lehen txalo bero bat, mesedez. Zuei galdetu baino lehen, zeia nazkauta egongo zate erantzuteaz, baten batek badaki nogen dira? Baten batek badaki zer den nogen? Ez que beraiek nik uste nazkatuta egongo direla ja elkarrezketa guztietan erantzun bera emateaz. Badaki inork? Ez? Nogen berez, zuek ja erantzun duzuen ez mila aldiz, biluzik esan nahi du, ez banago eker, baina danieraz edo danesez edo, bai? Eta zer dela eta, nik kontatuko... Badakizue zergatik. Igual larritzen gara eta errepente badak. Junitzen ni Danimarkara Erasmus bat egitea 9 hilabetekoa lanera, eta azkenean hor sortu zen asuntoa. Orduan, Danieraz horregatik. Bilutxik zergatik zen izjauku bat zen. Azkenean, esan nahizun, egia esan ez gera igotzen estenatokira eta eskertzen dezue, ezakizue baino eskertzen dezue ez gera igotzen bilutxik estenatokira. Orduan, hitza dago jantzita nolabait Danierarekin. Guk ezakigu nogen bilutxik dela, ezakizuen bezala igotzen garela bilutxik realmente estenatokira, azkenean biluzen galako ez forma fisikoan, baina bai beste forma askotan biluzen galako estenatokian, orduan horregatik da pixka bat nogen. Eta entzun dizut edo irakurri dut, ez dakit horrela da izango den, baina zuko ordura arte zenuela edo ezinen etxean bai, hori entzun dut mila aldiz, etxean asko kantatzen zen dutela, baina zuk berez ezenun aurreko talderik, ezenun jotzen, eta zerk eraman zintuen horre, lekutan egonda, hain hasiko naiz. Eraman nun, uste bai eraman nula, ukelele baten hartu nuen, justo Dinamarka jo baino lehenago, erosin nuen ukelele bat esan nuen. Instrumento bat erresa jotzeko, misterio handirik gabe, eta maletan eramateko eramangarria. Eta esan nuen, eramango pixka salzeratzeko, eta hor, derrepente, senditu nintzen pixka bat gaizki, eta esan nuen, igual abesti bat iten dut eta pasatzen zait, eta ondo juntzan, eta... Herri minak? Bai, herria eta de todo, un poco, bai. Bihotza, pixka. Vale. Eta, hola xen. Eta gero, ingen un taldea, eta... Eta Danimarkatik Donostiara? Eta Donostiatik Gaztonburira? Ostia, hori, bai. Hori entzun dut? Bai. Ezek noiz baitu. Gure eszenarioa da hori. Ez gara inoiz iritsiko, eta gunen batean tokatuko zaigu onartzea, baina eszenarioa horrekitzare nik uste ona dela. Ametsa? Bai, nahi dezun bezala ditu, bai. Dena den, orain arteko bidean, amets batzuk beteko zen dituzten, ez? Bai, eta gehiago ere, bai. Nik uste tokatu zaigula bizitzea, inoiz amestera usartu berana, baina gehiago ere. Gongera Japonen jotzen, ez dakit. Hola.
Nik enun, benetan, txikitan enun, txikitan, duela 10 urte esan izan balidate enun sinistuko. Bai. Bueno, datozen abesti bidaia eta kontzertu guztiak eta bakoitza, denak dira Glastonbury, hori ere irakurri dizuet. Beraz, bueno, lehenengo abestia... Segundu hautziko diazu, Barkatuko diazu, Porque txikia da eta maletan sartzen da, baina mategu gerra bat afinatzeko. Bueno, barkatu ez dugu, esan, Glastonbury jaialdi bada, musika jaialdi bada, erresuma batuan egiten den musika jaialdi bat, eta... Da mitiko horietako bat, handi horietako bat. Momentu bat ezaztu egin naiz, parkeko soinuetaz, dudarik egin ezintzenean, abesteko behar utxaz, ez ere ez jakiteak, zaila erraza bihurtzean, iraieko igande batean, itxaso etxera hueltan. Erdibana Toyota zarrean, zenbat aldiz okerreko irtera, elurra bidertzean, beldurra diot loari, gaua bizi goizeani, hasi beste naiz egin. Eta batzutan gogoratzen naiz, saiatu eta ezinaz, egiazkoa zaizun guztiak, eman ohi duen minaz, soilik kontatzeko gai, egun batean hautsi izango naiz, kaleak luze eta segur gauez, zure zain. Erdibana Toyota zarrean, zenbat aldiz okerreko irtera, elurra bidertzean, beldurra diot loari, gaua bizi goizeani, hasi beste naiz egin, geroz da gehiago, daukat faltan botatzeko, buelta emateko, enaiz hemen geldituko. Guztia galduenaren egun sentia izango naiz orain. Beldurra diot loari, gaua bizi goizeani, hasi beste naiz egin, geroz da gehiago, daukat faltan botatzeko, buelta emateko, enaiz hemen geldituko, hitzeteko. Argitzetik gertu da. Hau ez da hasierako kanta bat, zuen hasieretako kanta bat ez da, baina baduzu esati bat, letra zati bat, dudarik egin ezin zenean, abesteko behar utxaz, ezer ez jakiteak, zaila erraza bihurtzean. Ta niri hor etorri zait, pixka bat, zuen diskak entzun ditut, pixka bat, hau prestatzeko, eta gustatzen zaidalako.
Eta etorri zait burura, etorri zaizkit hasierak, taldeen hasierak. Ez? Segatik sortu duzun, orduan galdera da, hasierak zaiak izan arren edo, zein simpleak edo zein soiak diren, ez? Konposatzeko orduan, zuen lehenengoa, bueno, edo, eta azkenengoen aldean, ze alde eduki dituzue? Ez dakitu lertzen den. Bai. Osea, esaldia ez da lehenengo diskokoa, baina... Ez, bai. Igual, bestela ematen du monologo bat. Bueno, bai, ez, osea, aldatzen da normalean, aldatzen den bezala dena nik uste pixkat lehenengo aldian eta azkenekoan. Zuzuko aldatzen zunean plater bat lehenengo aldiz, egiten duzu kriston tortilla patata ona, eta iteituzu hori, arrautzekin eta patatakin, eta gero igual, 8garrenean, hasten zara sartzen, ingo tipula karamelizatuko dut. Eta bain ingo dut, minutu batzuk zartagin, eta gero emango du buelta, eta ingo dut ezakitze, osea, nik uste pixkater bai hori aldatzen dela. Dituzu medio gehiago eta ezagutza gehiago, baina beti nik uste bilatzen dezula berdina, eta da, tortilla bat izatea eta goxua gotea. Orduan, beti gabiltza bilatzen tortilla perfektua, eta simplea, baina berezitasun horiekin. Eta, bueno, zaildu da komposizioa, komposaketa? Gehiago jakiteak azkenean, ez, hasierako horrek, botako zenutena, ez dakite, baina azkenengo honetan, hirugarren honetan, badakizu zer egiten ari zaren, lehenengoan ez dakit igual ere bai. Jarraituz, tortillaren similarekin, osea, igual hasian bakarri dakizunean arrautza eta patatekin egiten tortilla egiten dezu dakizuna eta mugatu aza eta horrek gauzak errazten ditu. Oain armarioa irekitzen dugu, eta haude katxarrito pila bat, referentzia pila bat, eta gira azkeneko diskoan laguntza izan degula, produktorekin lan egin dugu, azkenean ideia bai eman, baina bere egidatu gaituzte probatu hau sartzen, edo probatu soinu honekin, edo... Bete txaka, tartean. Bai. Irekitzen dizu mundua. Orduan, erabakitzen bai lagundu digutela. Egia hasian zoazela daukazun gutxi horrekin kontodo, igual errexagoa da, gerozta goza gehiago jakin zaiagoa da aukeratzen. Eta hor bai izan dugula laguntza. Baina zaila dena ez da azten, ez? Enarak. Ditut begiak, ta irentxi dut malkoa. Itxitut begiak, ta ez esan, inora ez banoa. Itxi dut malkoa. Itxi ditut begiak ta ez esan, inora ez banoa. Zein handik etorriko zaren, oraindik ez dakitein arren, nire joak klausten nau zure zain. Nire joak klausten nau zure zain. Nire joak klausten.
poltsikoan erlo furik gabe. Zenondik etorriko zaren, oraindik ez dakiten garen, ni leioak gausten nau zure zain. Zenondik etorriko zaren, oraindik ez dakiten garen, ni leioak gausten nau zure zain. Ni leioak gausten nau inore zain. Lehen esan dugu Glastonbury, bai? Eta, bueno, elmuga edo elburu edo, bueno, horrez bota zenuten, ez? Baina, elmuga bezain garrantzitsua da bidea, ez? Eta horren adibide ere igual izan daiteke la moda bidean ezagutu izana? Horietako bat, Beraiek ezagutu gituzten guk bidea, baina guk ezagutzen genituen dexente lehenagotik, eta jarraitzen genituen, eta jarraitzen genituen, eta estalkeatzen genituen, eta denbora guztian gindozen beraien atzetik lortu arte kolaborazio hori. Baina bai, oso jatorra dira, oso lagun hona dira baina. Bakizue, zaizu inoiz pasa, bueltatzen pixka bat lehenoko metaforara, ezagutzen dezuela taberna bat eta beti dagoela persona bat pintxo berdina jaten. Taberna zen la moda eta gu ginen pintxoa jaten zuen tipoa. Ezin más. 2018 horretan, enaraken ezen ekiten ondo aterako zen, baina badirudi ondo ateratzen ari dela, edo? Bai, osea, nik uste dut baietz. Hola, resumiendo, ondo ateratzen ari dela. Leno esan dezuna hasierakoa eta bukaerakoa eta konposaketan aldaketak eta zakizer. Nik uste dut ondo ateratzen, osea, niretzako behintzat, nik pertsonalki itzengoet, osea, ondo atera da ja, dan honekin, bai proiektue, bai dena, nik uste dut, eta Alexek esan duen bezala, inoiz amestu ez ditugun gauzak bizi izan ditugu, eta bizitzen ari gehala. Eta gukoain, aurreko baten Alexek esaten zon pixkatu igual horrekin nekau iten deula, ze beti tema berdinetaz bezala igeala, baina asko bidatzen deula atzea, asko bidatzen deula hasierara, ze gurire horrek asko moitzen gaitula. Eta nik uste Glastonburyke bai esaldioi daukela, eta igual hasierako norak ez daukela olako ezerrez, beti pixkat atzea behi dau eta nostalgia horrekin zehatzen deulako, behidatzen deulako atzea. Eta, bueno, nik esango nuke, ondo atera dela ja, eta mendik aurrera datorren guztie eta biziko den guztie, pues, ondo atera edo ez atera, bueno, pues, netza behintzat, merezi izan dola, eta nik uste dut denontzat, así que, ondo atera da, seguro. Bai, tortilla patatarekin jarraituz. Azkenan, jo bar genuen Donostiko taberna batean, mitikoa, badiru azkenan ezingo dugula tortilla patatan oso aditua dena, horregatik ataratzen dut, hau. Ze askotan ondo atera edo ez, neurtzen dugu, eta askotan itzen dugu gure artean, jotzen dituzun kontzertuen tamainaren harira. Eta badirudi jotzeagatik estonatokia handi batean, arrakasta degula, baina igual arrakasta da 10 urte elkarrekin pasatu izana eta ez elkarrakatu izana. Eta oraindikan gogoa izatea elkarrekin denbora pasatzeko eta denbora elkarrekin pasatzeko. Eta pena handia eman zigun, ze olako kontzertu txiki eta bereziak edo hemen egoteak asko betetzen gaitu, beti izan dugu langilea gera, ez gea musikariak, ez gea ontaz bizi, medikoak, irakasleak, ingenieroak gera, eta oso goiz esnatu gara gaur lanera juteko, atera gera, bazkaldu egu, tortilla batata, ez. Eta kotxe baten montatu gera, etorri gera onera, super ondo hartatu gaituzte, baina hori da igual anexaten zunaren harira arrakasta guretzako. Kontzertu handiak izan ditugu, milaka pertsonen aurrean jo dugu, la hostia da, baina ez galtzea perspektiba hori eta txikietaz ez gozatzea guretzako hori da arrakasta. Dena den, oraindik ez duzu guztia probatu?
Eta? Ez da ondo aterako. Amar urte horrela, Venga, va. Bat, bi... Venido a mentir otra vez, subir aquí a decir que estoy bien y volver a empezar y volver a tropezar hasta que aprenda a caer. Eta beldur naiz ez ote naizen, zure etxeko atea zaztuko. Ez da ondo aterako. Saiatuko gera imaginatzen, oraindik izara kendu baino lehen, ez ezagunak ote garen. Ez daukagun euki nahi gabe. Ta enaiz inola ere, zure etxeko atea zaztuko. Ondo aterako, amildeitik erori, eta besoak astintzea. Ez da ondo aterako, galduko naiz ozean oren batetan, eta bale bat harrapatuko dut zuretzako. Bale bat harrapatuko dut zuretzako. Bale bat harrapatuko dut zuretzako. Lehen pixka komentatu dira, baina gezurra badiru ere, 2016an hasi zineten eta 10. urte horrena gertu daukazue. Egin dugu newsletter bat, web orrialdean link badago, arpidetzeko sekretua kontatzen ditugun toki batera. Hor dago erantzuna. Egia esan, bai, guapo, hor gure erretzetak konpartitzen ditugu, askotan, tortilla perfektua egiteko. Orduan, nahi bari mazue, sasten mazate horrein, lehen genuen webgune bat bastante guapo zegoela. Berak einzulako izango da. En serio, webgune bat zegoen, oso guapo zegoela, objetiboki ondo zegoen. Bera diseinatzailea da, eta nik uste dut taldeko diseinatzailea, portadak eta weba ez dakit, baina egiten dituena bera da, bai. Bai, hori, oso ondo zegoela, baina bueno, hori sekundarioa da, baina oso ondo zegon. Eta orain dago formulario txiki bat, newsletter bat ingo dugu, newsletter bat da ez dakienarentzat, email zerrenda bat bezala, arpidetzen zean aurrea eta iristen zaizkizula gauzak nahi gabe. Askotan, gaude mundu batean, ez zeanean algoritmoan sartzen, ez dagoela modurik iristeko jende kopuru baten gana, jende zehaz baten gana. Eta guri egia esan, gustatzen zaigu gure jendea informatua mantentzea eta zaintzea. Orduan, gure jendea izan nahi badezue, bakizue.
Eta listo. Eta 2016tik ja, bueno, hori, laster 10 beteko dituzue, oraindik baduzue hori zerk bultzatzen zaituzte oraindik sortzera? Beharrak, ziurenik. Jokenek esan duen bezala, hau ez da gure ogibidea, ez gera hontatik bizi, eta nik uste badagola zerbait ikularaz. Bueno, esango nuke beharra dala. Eta edo bai, ez dakit. Nik uste sentimenduak kanalizatzeko nolabaiteko gure terapia gratuitoa izan da abestiak egitea eta bestiak abestea. Bueno, gratuitoa, bai. Denborak dirua balio bago garestia eta zego, baina bueno, ez, hori, ziurrenik beharrak. Ez dago bestela inungo beharrik hemen Realaren partidoa galdu eta hemen eoteko. Ez dakit atzera begiratzea gustatzen zaizuen pixka bat esan duanek baietz, baina ez dut astu nahi. Hain urrun eta hain gertu. Nik uste bai gehala talde bat asko gogoratzen geana. Osea, eske nik uste ez da hola, gaina holako momentutan gehiago. Ez da momentu bat, o kontzertu bat, nun ez gehan gogoratzen, lehenengo aldiz elkartu ginenekoa parke txiki baten, edo lehenengo kontzertu eman genunen plaza baten zerela gure gurasok eta gure kuadriako 3. Eta, osea, beti gogoratzen geha hortaz, eta igual, Saguesen jodeunen kontzertu edo Japonea jungeanen, edo ez dakinoa jungeanen, nik uste beti gogoratzen gehala hortaz, ze nik uste berez ilusio berezi bat horrek sortzen digula, ez? Garaje horrek, kontzertu txiki horrek, eta beti gogoratzen gehala hortaz. Pixkat, bai geha igual pixkat, pelmak horrekio baina nik uste importantea dela ere bai. Hoi izan nahi zuen, azkenan, bueno, beraiek esan dute, baina ez dira hontaz bizi, eta naiz eta hemen edo kontzertuetan ikusten ditugun edo ondo pasatu dutela, atzean dagoen lan horre guztiak, bueno, lana suposatzen dut ez, eta konposatzen segitzeak edo jarraitzeak, bueno. Bai, eta ere nik uste guretzako ez dut astu nahi horretatik tiratzen, privilegio badala guretzako egon geran hainbeste lekutan egotea, hainbeste jende ezagutzea, hori esaten genuna, duela 10 urte esan izango baligute guretzat surrealista izango zala, eta gu erabak konstiente gera ze sortea dakagun, hori, lekutati deitzen gaituztela, hori, egotea derrepente la modakoekin guretzako duela 10 urte idolo batzuk ziren hoiekin ez, eskaltzen soziedade batean, edo beraien kamerinoan gonbidatu gaituztelako beraien kontzertura kolaboratzea, benetan baloratzen dugu eta konstiente gea ez dala normalena, orduan nik uste dala gure buruari esate hori ez degula ahaztu behar, benetan jende gutxi daukalako privilegio hori, hori orain Donosti Zumarraga edo Tolosatik lanetik atera eta errepente egotea hemen zu entzutera etorri dan jendearekin. Bueno, duela bota jokin. Barkatu, eske, esan nahi dut. Eta uzten badia zue, esango dut. Iruditzait askotan, galdera hori askotan egin dute zerk pizten gaitun oraindik edo zergaitik. Eta badirudi exigitzen zaigula, ez bakarrik musikariei, baizik eta orokorrean gizartean, beti dena egitea topera, eta ez badezu gozatzen ikaragarri, ez badezu sentitzen izugarrizko ilusioa, ez dura merezi, ez? Eta hori aplikatu daiteke harremanetara edo lanera edo dana alakora. Eta inertzia, rutina eta tedioa baztertu dugu erabat, eta hortan ere badago plazerra. Ezagutzen garenetik lan aldatu dugu, gehienek etxez aldatu dugu, heriotzak izan ditugu inguruan, eta taldea konstante bat izan da eta inertzia bat izan da. Orduan, jarraitzeak ere zentzu dauka hortikan. Guretzako etxea den zerbait da, eta hori gabe gure bizitza reestrukturatzeak baka sakrifizioaren zerbait. Orduan, zergaitik jarraitu, hori ere bada arrazoi bat. Bestela badirudi beti, edo egon behar degula izugarrizko ilusioarekin beti egunero, eta gaur egunean zehar, momentu baten, Araia nere bizitzan zegon Madagaskarren atzean. Hostias, eta gia esan, ez dut esango gorrotatu,
baina, bueno, baina gero elkartu gera eta berriro etxearen sensazio hori, eta nik uste hori ere polita dela, inertziaren parte hori ere polita izan daitekela. Duela 10 urte hain urrun, eta hain gertu. Amabos, 1000 pertsonen aurrean behin jo genuen gararen ekitaldian ilun ben, abesti hau jo behar genunean, eta harmonikaren zatia zetorrenean. Ez zegoen, ez da tokian, azu zitzaidan lokalean. Eta manzun buelta, behiratu zion Jokini eta esan zion, Jokin harmonika, Jokin ekingo alu ez dela, bai, itxo pixkara. Baina, besta gozan bardet. Jokinek, jo genunean San Agustin kontzertu, ezagutu du San Agustin Azpeitin... Gezurra, desde ya. Gezurra. Jo genuen kontzertu bat, eta galduta zeon txamarra, bere txamarra ezun aurkitzen, tal, egon ginen ordu bete hor bilatzen ezakizer, eta utzizun bere bateria ondoan, eta... Hemendik salatu nahi dut dezetak txamarra lapurtu zidala. Oza, egun hortan ez ginen joan Azpeitira, igual... Bai, tokatzen zitzaiguna, baina 4 ordu lehenago. Bai, Porque ez egon Azpeiti, Azkoiti, dolako zer, badago media maratoi bat oso ezaguna, eta Jokin da oso zarra eta oso jakintxua. Eta bere zartasun eta jakinduria guzti horren barruan esan zuen, jungo gera, bere hobby favoritoa da esatea, ya os lo dije. Eta orduan esan zuen, jungo gera, 4 ordu lehenago, iritsiko gara garaiz, porque bestela karretera, moztuta, bla, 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 bla. Orduan, junguinan, 4 ordu lehenago, karretera zegoen ja moztuta, eta egon ginen 4 ordu gasolinera batetan, dagoena Azpeititik Zumaira juteko hor dago, bi aldetan dagoena, hor egon ginen espaloian botata, eta gero bueltan, egin zuen berdina, atera ginen 4 ordu beranduago kontzertutik, porque txamarra zerriak baikitzen, eta denoi jarri zegoen lapurretik eta, eta gero resulta... Esan behar dago gu onginera 4 ordu esaten, Jokin eskerrak etorri gehan lehenago, eskerrik asko, benatzea da. Eta orduan ondo pasa genuen. Ez que nekin zer egin denbora gehiago pasatzeko zuekin. Egia da familia itxura. Gertu. Zaila da orain, eguaren itzaletan, begiak itxi eta ondoan esnatzea, benetan dakit, urruti iristen, salto bakar batez, egan egitean,
zaila da orain, oaren itzaletan, iak itxieta, doan esnatzea, benetan dakit, rutiniste, estoakar batez, zergan egitean, ez dut astu nahi, ez dut astu nahi, ez dut astu nahi, ez dut astu nahi, begiratu orain, esan ez zaigula, zkene galdi hura, gaitzatean. Hasieran komentatu dugun bezala, pixka bat ideia Danimarkatik torri zen, ez? Gero Alexekin hitz egin zenun, uste dut, bai? Eta... Ez, bota. Segundo bat. Egon, ez daki inork, ane baino lehenago beste persona batek abestu zuela gurekin. Eta eman zuen kontzertu bat. Maili, hori da. Hori zemazten du. Epa! Bale. Ez dut ezagutzen, baina... Bai. Informatuta zaude. Ez, hori zemazten nun? Ez. Bale. Eta ez hori, osea, uste nuen eskabatuko zitzeola, baina ez zaio bat juten, Eta hori, egon zen persona bat maili ditzen zela, gure oso laguna dela, eta esan zuen, kontzertu bat egin zuen gurekin, eta esan zuen... Osea, igual hainbeste ez gustatzen. Gero iritsizan ostegun bat, eta hau dira da. Iritsizan ostegun bat, esan geniola, guazen ensaiatu behar dugu. Eta esan zuen, ez, pintxopotea. Bai. Eta pintxopoteak irabazizunean ikuste konturatu zala, que esto no era lo suyo. Eta Olatz, nola aurkitu zintuzten? Igande batean? Bai, iraieko igande batean. Nien egon Donostin bakizuen, ez dakin antzat, iraieko lehenengo bi igandetan ospatzen dira estropadak, Kontxako bandera. Eta lehenengo igandea uste dezala, negon, lasai nere kuadriakoekin, hemen, horietako bat, ze hartzen, eta ermente agertu zitaizkidan bi mangarran hauek galdetzen, ea ni Olatz nintzen, eta orduan lehenengo erantzuna izan zen, baietz. Eta hasi zitzaizkiten kontatzen, proiektu bat zutela, talde bat ari zirela egiten, orain goztiru zirela, bajo bat falta zitzaiel, baxu jole bat falta zitzaiela, eta orduan nire galdera izan zen, baina zuen galdera zein da, ea Olatz nahi zen, edo ea zuekin jo nahi deten, bi gauzak. Orduan hortik hilabetera edo gelditu ginean ikuste lokalean, Alexen garajean, eta hola. Eta nola etorri ziren? Hori aurrerago izan zen, bai. Eta hori... Bai, hori izan zen. Lehenengo ensaioan esan zuten, nahi zutela Glastonburyn jo, nahi zutela ez dakinun jo, apuntatu ziala lehiaketa batera eta irabazingo zutela, orduan esan nun, pues a tope con todo, hau nere jendea da, denari baiet. Ez, bueno, bai, ez, denok irabazi genuen, 3 premio zeuden. Denek irabazi zutela. Bai. 3 premio de consolación zeuden. Eta 3 partaide, orduan. Eta hori izan zen, gaina kurioso da, porque espazioa konpartitzen genitu, ordura arte, eta ez ginen elkar ezagutzen. Eta polita da, ze hortik urte betera, estropadetan, horietako igande batean, topatu ginean taberna pareko tabernan, ari ziren gure abesti bat jartzen, orduan, urte beteko epean, aizu, izan zen, ostras. Saria ez, irabazi bai ez, baina... Hori da, bai, irabazi. Eta Jokin, zu abenduaren 31 batean ezagutu zintuzten? Ezagutu ez, edo esan zizuten? Hori da. Datu bat emango eta jarriko zu aurpegia etxatera konturatu, baina taldeko zarrena naiz. Etxate konturatu baina arte, eta Alexen begiralea izan nintzen udalekutan.
Bueno, Ez dirudie. bueno. Eskerrik asko. Hori jatzen hon. Eta abenduak 31 batean, osoki da gera, más o menos, aprox. Eta, bai. Eta abenduak 31 batean, guardia bajuarekin topatu nindun. Esan zian proiektu bat zekatela, bateria baten bila zebiltzala, eta orduan pixkat, saltxeronen bilen, baino gehiago. Zer 10 urte zarragoa nahi zuen, gazte goa nintzen. Eta esan nien, nire mazu hasiera baten, laguntzen dizuet grabatzen lehenengo abestiak, edo bateriaren forma ematen abestietan, eta gero topatuko zuen haineko norbait. Eta eraman ninduten ahaztuko ez dudan garaje batera, eske ezin da hitzez deskribatu momentu hori. Eta zer pentsatzen zenuen, 31 hau bukatu dadila. Bai. Osa, eske ez dakit nola esplikatu. Sartu ninduten, printzipioz, ni banen bilen beste talde batzutan jotzen, eta gari hartan beste taldeek lokala genekan ensaiatzeko, eta izan nahet serio hartzen genula, emateu pixka pertenziosoa, baina... Berak lehenago zesateken jo du. Bai, bueno. Jakiteko. Osa, baina... Bai? Ziazun goizeko ordu bikarte, koro bat errepikatzen. Hori egia da. Baina... Hori egia, baina hori izan zan, gero. Sartu ninduten, aitonaren garajean. Imaginatzen zuen bezala, aiton baten garajea. Garbiketa maila horrekin, kotxe bat sartu atera hauts kantitate horrekin, garbia, baina garaje bat. Txikia. Eta bertan zuen gauza pila bat, eta tartean ampli bat. Eta ampli hortan sartzen zituzten ukelelea, gitarra eta hotxa. Suerte. Osa ez. Orduan, eraman ninduten erakustea zer egiten zuten. Orduan, nire plana zan jutea ikustea, ea proiektu gozentzean, edo ez. Hane, etzan etorri. Pintxopota zegoen bebai, ala? Kosas. Olatz etorri zan berandu eta bajo gabe. Eta karri zituen galleta batzuk. Orduan esatzen, baina lasai, jokin zer erakutsiko dizugu zer egiten dugun. Orduan, hasi zian jotzen abestiak, haneren ahotsan tonoan, Markelek abestu zuntena falsete inkreible batean goian, eta beraien huebazoekin galetu ziatenea zer iruditu zitzaida. Eta esan, esta es mi peña. Bueno, ezagutu duzu pixka bat taldea. Urrengo abestiaren letrak uste dut gauzak aldatzeari buruz hitz egiten duela. Bueno, hori da nire interpretazioa. Nola aldatu diren gauzak, edo nola urten poderioz, nola aldatzen diren gauzak, baina gauza batzuk ez diela aldatzen, edo leku berean jarraitzen dutela, eta bar. Hane, maili eta gero, hane dago hasieratik, esan liteke. Gero eta taldea utzizun. Zagitegatik, taldea utzizun. Eta nola topatu duzu berriz etxea? Bai, nik utzi nun taldea 2018 justo medikuntza ikasten nahi nintzelako eta jumar nun mirra prestatzea kanpoa. Eta hori da arrazoi ofiziala, eta aparte neuken agobio bat honeaino taldea ikasketak ezakizer, eta uste nun momentu hortan erabaki egokina hori zala. Ustea taldea utzi nun, betiako, printzipioz, osea... Bai, pintxopote eta beste edozer gauza, osea, bai, pixka sufritzen nun. Eta utzi nun taldea, pues hori, bueltatzeko zei gabe, asmoi gabe. Eta gero pasazien, 4 urte edo zakizen bat urte, eta pixkat, bizitzak eraman gintun denok puntu batean, nun ni
neon lanen eta pixkat lasaiago eta bueno, beste zea baten, beste puntu baten. Eta beraiek zeren abeslari batekin bere pixkat etzona bere burue ja talden ikusten eta pixkat hortik kanpo ikusten zon bere buru eta bere proiektukin eta bar. Eta derrepente afaltzeko gelitu ginen, ze hoi iten genuen oaindik garagardo batzuk eta afari batzuk eta iten genitun. Eta afari baten esan zidaten, bueno, Ane, bueltauko zinek eta aldea? Eta ni, ostras. Eta ez dakit, egon nintzen hor denbora deixente pentsatzen, bueltak ematen. Eta egia da nik denbora guzti hortan, nogen asko bota nula falta, baina, karo, gero gogoratzen nintzen bai, zenbat agobio eta zenbat gauza suposatzen zitun. Eta oso ondo pentsauta gero esan, bueno, zeba ez? Oaintxe bertan nogen niretzako ere bai, da terapia bat bezala, askotan bilatzen deun hori nahi dezula momentu bat, bizi nahi dezula bakarrik momentu hortakoa, presentea bezala eta nahi dezu dena aztu eta arazo guztik aztu eta lan eta bakize bizitzako movida guztik. Eta nik lortzen dut hori abesten. Orduan, horregatik bueltatu naiz eta egia esan enaiz damutzen. Así que... Agian ez zuten aldaketarik behar, soilik behar zenuten bera, edo zuk zenuen aldaketarik behar, eta soilik behar zenituen. Haiek. Ematen du naizela saltzaile bat, baina ikurri du zait ideia, egin genion, Ane kutzizunean taldea, egin genion despedide bat superpolita, arroio de sorpresa, tapatu nizkion begiak, eta bera galitu zen bere kuadriarekin. Zerbait hartzeko, ez dakitze, ez dakit nun. Eta, simaz, plan bat, oso ona, kuadria tal, oso guai, baina larun batero egiten zen un plan normal bat iteko. Eta, irigizizioten begiak, eta, eseri zuten aulki batean, supuestamente taberna batean, ez dakit nun zinen, ez? Ez dakit esan zizuten. Esan ziaten jatetxe bat zala. Jatetxe bat. Eta orduan, eseri zen, eta irigizitun begiak, eta geunden guola, eta... Entzunun, kendu ziaten benda, eta ikusunun jende pilo bat hor, eta enekin no sondota, inunola, eta ni, nuna, zer dau? Eta entzunun ukelele bat, trin, eta orduan, inunola, eta inun, eta ikusunun Markel, eta bakarri ikusunun Markel, eta repente inunola, eta ikusunun Alex, eta repente inunola, ikusunun eta esanun, Eta izan zen, ni emozionatzen naiz kontatzen, Eta okurritu zait, igual degula konpartitu, jenduko dio todo el romanticismo hain de golpe, konpartitu newsletter hortan, igual dizuegu bidali, ez, bideoa da rollo kasero, da pixka, dola lurran eserita publikoa dia, gure kuadriakoa, gure lagunak, baina oso guapoago, ordu ni bali mazue igual. Bueno, ez dakit dena dagoen bere tokian edo ez, baina, abendua. Igande goiza da eta jada berandu, nahi duzu nazitze egin dezakegu, ezin da ezer konpondu, ezin da ezer konpondu. Bitan zatitu urtea galdu ditu, eskua jarri hotzagola sentitu, ezer ez da itzultzen, ez dakit nola lotu. Itzalak hartu du berriro argia, eta orain ez dago ezer utzi nuen tokia. Gauaren bidaia guztiek, ametxe eta mamuek, beti uzten naute oearen oinetan. Itzalak hartu du berriro argia. Amaituko data nola jakingo du, nun babestuko naiz minik hartuko ez badu, zeri eutxi zenbat aldiz. Hasi naiz alperri, egunaren amaieran konturatu naiz, agian enuen aldaketarik behar. Soilik behar zintudan zu kristalaren bestaldetik ahopeka entzun, urte berririk ez da.
berririk ez da, urte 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 berririk ez da, ez da, ez da. Hogeita hamaika hau bukadaria, momentu batez ez etorri bila, Deitzalak hartu du berriro argia, orain ez dago ezer utzi nuen tokia. Deitzalak hartu du berriro argia, abendua urtearen erdia. Urte berririk ez da, urte berririk ez da, urte berririk ez da. Bueno, hitz egin dugu bideaz, edo bideari ematen diozuen garrantziaz, ez ahazteaz, baina gaur egun badirudi pues erritmo bizionek ez digula hori egiten uzten edo, ez? Nola dara mazue saretan egon behar hori? Erritmo horrek, edo tempo horrek, edo tempo horiek, edo denbora guztia saltzaile, bueno, Markel ikusi dugu. Ez, baina nola dara mazue gaur egun badirudi, lehengoan Jon Basagurenekin, Izaiki Gardenakoekin komentatu genuen hau bera, eta badirudi ez saretan ez baldin bazaude, sarera existitzen, baina berak botasun edo guk bota genion edo ez naiz gogoratzen, berak sarrera gehiago saltzen ditu laikak baino. Eta ez da oso salea, bueno, berak esan zigun. Ze hori hona da, Berak esatu zuen, sare sozialetan, bueno, pues ez duela bere burua ikusten, eta, bueno, jartzen duela, jarri behar duena, edo kontzertoko niztien, eta... Guk ez daukagu TikTok, adibidez. Horrek zerbait esan nahi du. Bueno, badaukagu, baina, bueno, ez guk, personalmente, osea, de hecho, nik Instagram daukat, baina, bueno, gutxi erabiltzen dut. Jokinek ez dauka, ez Instagram, ez Facebook, ez justo dauka ate bat etxean, jotzeko bereari atea, mobila dauka, baina ez du erabiltzen. Osea, dauka tipiko telefono de... Sin más, ez, voltatu behar nizun. Olatzek Instagram dauka, Facebook ere, baina ez da ere oso aktiboa saretan. Alexek Instagram dauka ere bai, baina ez da oso aktiboa ere ez. Eta hanek ere ez dauka Instagramik. Hanek egiten du... Segurazki... Hanek galdetzen dio bere amari, nogenek ze jarri du. Bai, eta begiratzen ditu, dago rollo eta, haizu, ez dituzue historiak, eta historiak begiratzen ditu Facebooken. Orduan, ez dakit, horrek esan nahi du, dena. Baina hola zorien txugoa, naiz? Bai, baina ez zen zure kontu, osea da, ez daizkigu sarea gustatzen orokorrean. Iruditzen zaigu inbar dela scrolla egiteagatik, eta publikatzen dugu sareetan, publikatu behar delako. Baina guri gustatzen zaigu, hau. Eta publikatzen dauna askotan, eta behin elkarrizketa baten esan ziguten, bueno, ez dakit beste musikari asko nola publikatzeuten, baina gure bideok eta gure argazik eta askotan die, lagun arten itean aigean gauzak, kontzertutan eta bar, hori jartzea, eta elkarrizketa baten esan ziguten, zuen historiak ikuste ditugut, eta irutze zaidala, nere kuadriako bat bere lagunekin tontona egiten, eta ez dakiz zer. Eta nik uste pixkat gure sareke bai horti doa zela, pixkat
gu nolako gean, barrutik taldea ebain nolakoa dan erakustea, naturaltasun osoz jokatzea bideotan eta argazkitan eta holare bai, eta ez da idea txarra ere bai, izatea gero guretzako album bat, ez? Instagrameko argazki guztik, bideo guztik, guretzat ere bai oroitzapen modura gordetzeko modu bat. Galdera oso gaiztoa da, egin dezuna. Nik uste dut oso zaila dela, uste dut Euskal Herrian ez dagoela talderik, hemen denok ezagutzen duguna, zilegiki fularra jantzi dezakenik, esanez, berak ez ditula sareak erabiltzen, denok erabiltzen ditugu. Bai, baina moduak eta moduak. Bai, baina niri gustatuko litzake, niri personalki gustatuko litzake, jotzea Donostiko taberna batean astero behin, beti egun berdinan, beti taberna berdinan, beti repertorio berdinak eta entzune gaituenak etorri dadila, eta izatea zerbait oso lokala eta oso autentikoa, baina egia ez dagoela modurik hori jasangarria egiteko. Egia ere gure moduak ahalbidetzen digula jotzeko Zamorako lokal zulo batean justo ondoan festival bat dagoen momentuan, orduan hor zeudenak zian The Real Ones, kiston personajekin jo genuen, eta hori guai dago, baina horren atzean badago sostengu ekonomiko bat. Bueltatuz patata tortilla armarioko ingrediente guzti horiek dirua balio dute, eta kosteatu behar dugu. Orduan ez da ez hortaz bizi, bai diru iturri batzuk behar ditugu. Diru iturri horiek asetzeko, kontzertu jakin batzuk jo behar ditugu. Kontzertu jakin horiek jo ahal izateko, sareak behar ditugu. Orduan, oso zaila da gurpil sistemak inposatzen digun, gaur egungo sistemak inposatzen digun, gurpil horretatik ateratzea. Orduan, joan bali madezu eta irabazin bali madezu asko, sareak behar dituzu, bai ala bai. Jotzeko zure etxean, ez. Eta hor zure tamaina aurkitu hartezu. Horretara zijoan, esan edut, nola bizi duzuen zuek talde bezala, harrek presioa ere, ez dakite, ez dakit sortzen dizuen edo, baina egon behar zarete, egon behar duzu denbora guztia eta saldu behar du, eta hau, eta horrek, zuri pertsonalki, egongo da jendea ondo moldatzen dena, edo, gustoko ez dut uste... Bueno, baina, badago formatu bat ere bai, guztiz errespetagarria, influencer formatu moduko bat, azkenean bihurtzen dela musikaria influencer baten edo dena delakoa, eta beste zerbait lantzen du pilo bat irudia, eta gu oso esteta gea, eta pilo gozen zego irudia lantzea, eta zaintzen ditugu detaileak, eta gustatzen zaizkigu estenatoki atretzo guapo aitea, asko gustatzen zaigu, baina ez zaigu izkigu sarea gustatzen, eta zaigu gustatzen gauza politak egitea egin behar direlako. Guri gustatzen zaigu ematea balioa gure gauzei. Eta sareak ez ditugu gureak sentitzen, orduan... Ziklo gaizto bat ere bai. Zemat alitzen zute dugu gure ingur... Ez dakit. Bai, behar da, edo ez da behar? Behar da, bale. Gure inguruko jende pila batek kaskatu du. Kriston sobreesposizioa sareetan, denbora guztian horren inguruan pentsatu beharra, zemat artista atera dira, esanez, kesi ansiedadea, kesi depresioa, kesi ja ez den ere burua topatzen. Enaiz ni, kalean topatzen nauen jendeak espero duena. Normala da, sistema gaiztoa da horretan. Horreko latzek ere, Salvador, berari entzun nion, olaiari ere bai, esan dut hortik zijoan pixka bat galdera. Azkenean, egon behar horrek, egin behar dut, beste batek ere botazuen ez gogoratzen ustut Jonek ere botazula, noiz bihurtu zareten eduki sortzai eta berez musikaria zarete. Eta gainera da, batzutan frustrazio puntu badaga, porque ateatze dituzu sarrera kontzertu baterako. Igual ez dira saldu, espero genunan nahikoa. Igual ez dugu promoa ondo egin. Igual ez dakizein moskeatuko da ez dugula promoa ondo egin. Eta orduan ematen dutena joala lotu, eta zaude, pendientego horri eta nola komunikatu horri, gero igual kontzertu bera prestatzea baino dala, benetan gustatzen zaiguna. Eta kontzertuetan suposatzen dut, bizi nahiko duzula, hemen gelditu nahi dut, hori? Segun. Leku askotan bai, baina, bueno, etxera bueltatzea ere ondo gonten da askotan. Bueno, hau berria 3.
Hau atera duten azkenengo abestia, da? Ez? Bai, berria hiru. Eta besterik gabe, begiratzen baduzue, ez ekiten oso ondo nola deitu abestiari, uste dut, ez? Ez ekiten batzuk, beste batzuk bagenekin nola deitu. Eta ez, gauza da, abestia honen izena, hasieran jarri genuen, ez genuen izenik eta gehitegu beti. Ez, a ber, historia daula, egin genuen duela, 2019 izan zen, egin genuen abesti bat zela berria bat. Eta gero egin genuen beste bat oso antzekoa, berria 2 deitzen zela. Baina hori da gure izen internoak, simaz. Eta pasatu zen, gorde genituen frigorifikoan pilo denbora, eta bakizu tortilla sartzen zutenan frigoan egun asko, pues ditzen da lehorra eta pasa egiten da. Pasa zien pixka bat. Ez genituen ikusten horren atseginak. Eta hori niri tortilla hotza gustatzen zitela, Tortilla hotza, abro melon, oso ona dago tortilla hotza, bero baino bea. Eta orduan, elkartu ginen eta esan genuen, pues guazen berria bat eta berria betikan egitea berria 3. Eta zan berria bat eta berria 2-ren pues, ideiak nastu eta berri bat atera. Eta abesti hori ditzen da urari, baino ez dago inongo dudarik. Deitzen da, etorritzen abestia eta autodeterminatu zen, euria... Ez, baino, ez da ondo baterako baleak deitzen zen, itzulineri summer deitzen zen, ez dakit, normalean guk jartzen ditu eta mundu guztiak talde bat izan bali madu noizbait, badaki inkluso setlistean mantentzen dela izen hori. Batzue zer gertatuan Rumanian? Hauteskunde batzuk egin dituztela eta bertan bera utzi dituztela? Hauteskunde batzuk, Rumanian, beste... Bozketa bat egintzan taldean, demokratikoa, erabat, irabazizun, garbi, Para nada. berria 3, Para nada, ez nago ados. eta horregatik izen da urari. bakigu datorrela ultraeskuina. Ez. Tendentzia arriskutsuak. Ez. Baten batek bozkatu zuen txurian. Bi boto txuri egon ziren. Egon zen. Ez. Batek bozkatu zituen 2. 2. Egia da. Abesti bakoitzaz ezkan 3. Hori da, 3 bozka zeuden, abesti bakoitzan. Orduan esan genuen, desmalatu behar da, deituko dugu Nacho Murri. Nacho Murri izan zen, abestia prostitu zigun laguna, dela la modako gitarra jotzen duen gitarra jolea. Eta guk esplikatu genion, genuela beste abesti bat keari ditzen zela. Beraiek esplikatu zioten, hau da. Ez. Urari izenburuaren zaleek. Keari... Ez baino, nik esplikatu nionean, Alex ez zegoen horren, ados, urarirekin, zegoena... Hasiko gea berriro diskusio honekin, eta ez dugu abestie joko, eta beraie berdin zaie. Ez importantea. Orduan, Venga. barkatu. Esan genion, eta daukagu beste abesti bat, keari ditzen dela, ez duguna joko, eta zeukan zer ikusia keari, urari, kea sua, eta gero, kea dator, eta ura otatzen badio, zuetar itzaltzen da, orduan bazeukan bere jokua, eta perfektoa zan. Isildu ja. Nacho grupoan sartu zen. Nacho sartu genuen, gure taldean daukagu grupo bat, dela, ofiziala, ditugu 8 grupo. Daukagu bat dela Nogen, deitzen dela Nogen, eta hola da. Eta sartu genuen talde hortan, produktorea, esan genuen, venga, bozkatzen dugu. Bozkatu genuen, irabazi genuen, eta listo, eta bota genuen. Eta jazta, urari. Bat, bi, bat. Txin, ez. No te quiero. Kaola denbora guztin. Importante da. Bat, bi, 3, zau. Esan noiztik ohartu zara euriak enau berdin ozten abuztu hontan ta itzalak luze lurrunaren usai arresian pero egiten dut ta berandu itzuliko nahi ez dakit nola
kubo itzali dituzte. Gu oraindik ez, gu oraindik ez. Egunak luze eta urteak laburtzen aukeratu zeri heldu erori arte. Nola aldatu garen lekutik mugitu gabe. Ez dakit nola heldu garen ta ez dakit nora. Utzi urari bere mobilekin, labaitik itsasoraino bidea egin. Ez dakit nola. Zenbat nire maten duen, arroken kontra jotzonek. Laugarrenera iritsi naiz, ez dakit zergatik. Behin gelditu nahi dut, guztia lertu arren. Hemen gelditu nahi dut, guztia lertu arren. Ez dakit nola heldu garen ta ez dakit nora. Utzi urari bere mobilekin, labait itsasoraino bidea egin. Ez dakit nola. Ez dakit nola. Heldu garen ta ez dakit nola. Letrak pixkat irakurtzen, badaude hitz batzuk gauak, begiak itxita, leihoak irekita, egan, ekaitza, euria, iraia, ahaztea. 10 urtetan, edo zuen 3 diskotan, bai, asko errepikatu dituzuenak. Badute loturarik edo nahi gabe ateratakoa da? Nik uste diela hitz batzuk balio dutenak gauza asko esplikatzeko. Eta gustatzen zaizkigunak asko, adibidez, ura edo euria asko erabiltzen dugu. Eta eske ura osona da. Urak ditu hainbeste forma eta naturan dago hainbeste modutan. Berria 3 baino betu ura. Bai, horrezin dizut zer esan. Nik uste dut ura badala guretzako hitz berezi bat. Eta iraia enekin hainbestetan esaten genunik. 3 aldiz behintzat, bai. 3 aldiz? Eta esan ziguten ere, begiak itxi asko esaten genula. Bai, itxita, begiak itxi, gauak, leihoak irekita, hautsita, egan, ekaitza, Leihoak. ahaztea. 10 urte eta 10 hitz, Así se hace una carrera. Zeri idazten diozue? Zeri. Zeini edo ze... Zeini ez, zeri. Baina, zutu esan egon zara letrak irakurtzen? Hombre, askotan, pertsonei, askotan bizipenei, eta gure buruari, osan nik uste gure historia askotan kontau deula abestitan, eta inguruko pertsonei buruz asko hitzein deula. Nik hola pixkate lapurtuko nuke. Bai, nik uste abesti gehienak autobiografikoa dirala eta hori, ezagik nola esan dan, norberaren sentimenduei buruz hitz egitea eta... Askotan minari. Bai, minari, igual momentu honak erresak dira bizitzen eta disfrutatzen, eta igual momentu honak bai saiatzen gerala, bueno, momentu honetan ez daukagu behar hori
mina nolabait kanalizatzeko, eta igual momentu txarretan, pues, ezakit, jendeari emango dio gauza desberdinak egitetik, baina egu musikara jotzegu, igual. Netesan gauza bat. Peligro. Urrengoan esaten diozuenean zuen seme alabei, no ben ikustagoaz, dinak hasiko dira negarrez, inorgezu nahi, no, por favor. Ez baino, duela gutxi lagun batek, duela gutxi lagun batek, bueno, ane lagun batek, igual gazkigo, eski igual... Ez bainala gutxi, gaixo daon lagun batek, ikusi gintun kontzertu baten bainala gutxi. Eta esan ziten, bueno, bere lagun batek esan ziten, eske, zuen abestik oso tristek die. Eta nik inoiz ez detola, osea, ez zait iruitu ez. Eta esan nion, jo, uste hori gauza hona dala, ze zu triste zauden momentun abestik zurekin dituzulan seinale da hori. Eta ez die, osea, ez zait iruitzen, abesti batzu badie tristek, baina ez zait iruitzen tristura transmititzen dutenik orokorren. Bai, izan daike, askotan tristuratik idatzita darela, eta igual horrek moitzen dola baita pertsona hori. Eta orduan, bere lagunek esan zuten, esket oso triste die, eta oso triste sentitu nintzen kontzertu hortan. Eta gaixo daon lagun horrek esan zuten, ni oso triste sentitu nintzen momentu hortan, baina izan zen tristura bat ona, osea, negarpilo bat inun, tristura hori sentitu nun, baina gustau zitzaiten hola sentitzea, eta momentu hori disfrutatzea. Eta orduan, esan bai, hasta. Osea, hortako balio izan balimado, perfecto. Eta gainean nik uste dut, ba hori, beste batek probablemente esango do, jo, nik nogen entzuten dut, eta supertalde alaia iruditzen zait. Ba, que guai, ez, pertsonatek esatea, supertalde tristea zeate, eta besteatek supertalde alaia zeatela. Así que, bueno, pues... Gitu nahi gauza bat, esan zian nahi nanaiak ere, sima, zaite ditu dalde bat oka, eta ditu abestiak, eta erakutsi zian behin abesti bat, egin zuela, eta to llorar, hola, eta esan zuen oso pozitzeola, ematen du, eta nik uste konpartitzen dugula pixka bat, oso pozitzeola, berak sentituzun minat, jakin zuelako transmititzen, eta abesti batek joitzen badizu, hori ona da, esa, iritzizea, sentitzea zerbait, eta hori oso importanta da. Eta egia zen, ni personalekin nahiago dut, tortzen bat zait norbait, eta esaten badit, egin dezu da abesti berria, joditu dit, utzi nau, baldau, osea, eta baina balio izan dit zerbaitako, que esatea, zure azken abestia, guapo, guai dago, la, osea, ondo, bai, osea, hori ondo ere, baina, abesti bate joitzen badizue idatzi, eta esan eskertuko egulako. Newsletteran apuntatu, tal. Bueno, placer hutsa izan da zuekin... Ez daki bukadu. Bueno, zuek horrela entzutea, akustikoan entzutea, bueno, pasada hutsa, eta eskerrik asko etortzeagatik, eta, bueno, gure gelituko gara zuen bideak esaten digunaren zain. Nora, mi esker etortzeagatik. Bueno, bai, egia, barkatu, egia da. A ber, normalan nik botatzeizki galderak edo, baina inork hartu nahi badu mikroa. Jo, nik uste bildurra ematen dira. Edo mikrori gabe, mikroak beldurra ematen dugu, baina... Gure erantzuna. Bueno, bai. Eta bestela, lotxa ematen badizuen, nahi bali badizue, bukatzegunean, galtzen diguzuen nahi badizue zerbait. Bueno, eskerrik asko etortzeagatik gaur ostegun arratsalde baten honea gu ikustea eta gu entzutea. Mila esker, bihotza bete eta goaz etxea gu olako gauzak asko gustatzen zaizkigu eta eskerrik asko.
gero editatzezu eta hola igual. Ah, perfecto. Hor beinatek egin. Hau bezala gertau beste... Jon Basaguren etorriko zan, nik oso. Egia esan guapo dago, polita da ikustea nola... Osea, talde bat zaetela. Ez, askotan... Bai, oza, egia. Dago formato... Zaudete lokalean bezala, jendeak egitzeiten. Bai. Literal. Zatozen arren, gora, gora, gora. Do you think you're alone in this? You made a song, you may not see. Eskutsik zatozen arren, gora, gora, gora. Begira. Zena, kemen aluzinez ederra, baina iluna izanen. Zergatik, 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 da azkenen ez ezu ezer. Zatozen arren, gora, gora, gora. Do you think you're alone in this? You made a song, you may not feel. Eskutsik zatozen arren, gora, gora, gora.